Zaide, The Boogie Bunkers taldeko hirukide eta Dinamita pa los Pollos taldearen abeslari ohia. Denek bat egin dute musika talde berri batean, Jackbox Racket talde bilbotarra. Den aldatu dugu, erritmo oinarri osoa, gitarra jotzeko modua, abeslari maisu batekin modulatzea. Ezberdina da, orain ahots harmoniak bilatzen ditugu. Oraindik ez dakigu, egunero ari gara deskubritzen. Egia esan da, izugarri gustatzen zaigun musika, baina ez daukagu ogibide moduan. Nahiko genuke horrela izatea, momenturen batean nire kasuan izan zitekeen, baina orain bakoitzaren espirituak pixka aurkitzen gabiltza. Javier Zaitegi, Dinamita pa los Pollos, 80ko hamarkadako talde mitikoaren ahotsa izan da. 14 urte inguru zeramatzan musika panoramatik kanpo, orain taula gainera itzuli da, Jukebox Racketeko kantari gisa. Baietz esan nion taldeko kide izateari eta izena bilatzen hasi ginen. Kanta batzuekin bakarrik hasi ginaren saiatzen, baina abesti asko egiteko prest. Uste nuen zailago izango zitzaidala, horretan gabiltza. Taldea duela urtebete eskas sortu zen, rock and rolla, beste musika estilo batzuekin nahasteko asmoarekin. Rock and rolla da, funtsean lehenengo iraultzan izan zen rock and roll gordina. Kontrabaso bat hartu, kutsa zabaleko gitarra, oinarrizko bateria eta hori guztia eguneratu. Rock and rolla, 50ko rockabilia da, baina gaur egungo soinuekin nahaztuta, punkarekin esaterako. Eta hori dena erritmo handia. Sei hilabete daramatzate elkarrekin eta denbora horretan 6 abestiko maketa grabatu dute. Nire ustez, rockak jorratu izan dituen gaiak jorratzen dira. Agian nahiko topikoa da, ezta? Lana, daukagun bizitzako gorra eta agian beste era bateko izatea gustatuko litzaiguke. Jukebox Racketek datorren urterako atera nahi du bere lehenengo diskoa. Gaur egun, lan horren aurrerapena izango dena prestatzen ari dira. En este momento están imprimiendo lo que es el primer single, porque creemos en el single, hay que decirlo con voz alta, creemos en la magia que tiene el vinilo, escucharlo crujir. Abestiak hor daude eta benetan jotzeko gogoa daukazu, baina grabatutakoa entzuteko gogoa ere badu. Beraz, urtebetean disko bat kaleratuko dugu ziur. Epe motzean, Eskilo Records Mexikoko diskoetxearen bilduma batean ere parte hartuko dute. Jukebox Racket, 4kote bilbotarra zuzenean izango da, Gasteizko Gel Dorado aretoan, urtarrilaren 17an.